Posten, ez ezautziaz, Bai, nire bai zuri. Zu, herrikoitikoa. Bai, bizi guztizen. Ondo. Bai, hemengo etxekoa. Eta nola izena du etxeak? Etxie da, bekoetxe baserria da. Nahi duz ikusi? Bai, noski. Honek etxiek belan negulzideko, sekretotxu deko, Sekretotxue? Ez da etxe normala bez. Ojo, ikusi behar dugu. Venga, guazen, mila esker, dakolo. Ojo, ikusi zazue. Ojo. Minibarra esate honi, baina, bueno, hau herriko taberni izan. Belan denboran. Hoxe esaten, nijoan, hau minibarra, baina barra hundia da, hau. Barra hundia. Hau, Da urte asko degoz galera. Hau takolo, taberna izan dakoa. Taberna izan dakoa. Bai, gure amonmak eta itxitzek, potin nukiman izena itxitzen izenez. Potin esan didezu. Potin taberna. Da zan taberna, ostatua, guk ezagutu nuen gaztetan, pixka bat. Eta gaur egun zu hemen bizi zara. Anai bat eta ni bizi gara. Anai eta zu bizi zara. Baina lehen sasoa baten hemen bizi ziren, nire aita ama, anaiak, amumanea iztaren bat bestie, medikue, ostatua beba zan, bestie. Hemen demote zen giro handiz. Herrikoitiko etxe historikoa izango da, ezta? Historikoa, taberna historikoa, bai. Hemen bizitzen du, behan lota, hemen, tabernatik pasatu behar zan. Karo, tabernatik pasatu behar zen nun, tutut, hau jendez betea? Hau jendez betea, bai, astetan behin baino gehiagotan, segun sortan eritxe zinen etzera edo... Karo. Pues te pasaba revista... Karo, hemen segun sortan... Aita, ama, osabak, herriko jendeak... Zenide guztiak eta ia apaizare bai hemen, da, karo, zu, tipo mantentzen... Bai, ez da diskretu egiletzen, oso polita datokia baino, karo. Bai, 4 metro dira. Baina, askotan, kostatzen zen, ordu bat pasatzea. Segun sortan entze zinen... Aber zein da hon, 4 metroak, me cago eso. Guzu ikusi eskatzabe bai, eskatzabe... Nik bizi guztize bardin ezetuat. 50 urte baino gizau seguru bat dekozela. Bale, guazen eskatzek ustela. Bueno, hau ere historikoa, takolo. Bai. Hau 50 urte baino gizauten ikutu gari. Bai. Hemen ikusitzen hau, jaten emonda, 100 lagunetik gora bai. Ez behin, behin baino gehiotan. Beste garai batzu ziren da hori. Oso ondo zainduta da, kasu. Txarra dau, baina, bueno. Bai, dau, klasikoa, esan dezakegu vintage esaten da bezala orain. Muy vintage. Baina oso ondo zainduta da, baina. Bueno, da guzotzu bet, nik osidekot. Osie? Zuk? Bueno. Vengo gu, desayuno de campeones. Campeones? Bueno, vale. Kendu txamagatzue, bas... Vale, zuk esan dakoa. Nik sake derra deko eta supe bai igual. Bueno, vale, ikusi bai. Venga. A ver, tokolo gonbidatu ezkio, ni pausik. Me cago en zorra zigia. Pelotalizen basuan. Pelotalizen basua ikusi. Goizo jartzen dira. Bai, kolakau. Kolakau, oso ondo, kolakau, klasikoa. Kolakau. Urtiek ez detela kolakau hartu, Ba, nik goizero. Goizien, kolakau. Bat, nik jaboten hau da bat eta erdi. Zu? Nik enberdin zu bezala. Vale, doble. Zer ikusi da gula. Doble, etxera tozora da doble. Gamendik ezera gozia zurteko, Anfitriona da, takolo. Anfitriona. Oin, esnea. Esnea pixka bate bai. Txapeldunen gozarize. Bai, gero negaz, oin, 3 minutu. Ja hori dekot. Erdize bera. Dau, garritxu bide. Palosa, hemen dau. Trapue gazez. Bagadi, banator. Bai. Garritxu bet. Bai. Endikoa da, Bale, ondo da, tanta batzuk izenika. Bakoitzantzako... Ai, ama, gozetan soia. Bat? Batek nahikoa, ez da, bi? Bueno, bat zurentzako. Galletak zenbat? Hogei. Gero, egun guztizeteko izerdiz bota eta gauza bitxiko. Claro. Dala batera zutez botatzen, Más o menos 10. Más o menos 10. 10, da gero beste 10. Más o menos. Zizu iria da. Resistentzia jarti, eta. Azu. Listo, ni banaka, hola, bai. Hoi da, pixat estilo desberdina dauka, baina bai. Zure arpegia ezaguna da, hemen Euskal Telebista ikusi duten entzat. Oin eta pikurte, 2003 edo, horre lehenengo basetxeak eta honek egin zinak. Horretariko batera joan nintzen, eta irabazi neban. Irabazi gainera? Bai, gure basun ikusi hemen dekote. Txeke bat. Nera epoka? 18.000 euro. Ojo. 2003an. Kriston dirutza zen, Da. Hilabete bi durezten, hilabete bitzen fundi duten. 18.000 euro. Bai, izen nintzen Jamaikara joateko. Bai, eta joan zinen Jamaikara? Jamaikara joateko, ilusioak ineban, Jamaika nintzen heldo. Urrun hau.
Halkonek ez panukin Jamaikan hotelik, edo ez dakit zer pasatu zan. Hostia, vale. Eta joan nintzen Australia, Nova Zelanda, da este hortik brien, izan hilabete bi, nita lagun bat, eta fundido. Hauze bakarrik elintzen azte. Bueno, gutxenez Jamaikara ilusioa, baina Australianek izkiz dago, ez da? Jamaikara joan gara noiz. Oida. Jamaika gustatzen zaizu? Gustatzen zaizu musiki eta gustatzen azte asko. Jamaikako musikie? Bai, eska, rocksteady, reggae generalien. Reggae generalien, zu reggae salian zera. Bai. Tabernan da jartzen dezu reggae eta eskatela. Etorri, tabernara. Bai, gaina ilusioa egiten dit, taberna historiko ontan barraren atzen egotea. Pintzuzulako barri dekon. Bai. Kafetera. Kafetera historikoa, bai. Historiko. Ez dut ipini gure martxan bel, basi igual esplote bitxen dugu, Hementxe piparra sekatzen txolizerok, ez da? Ba, lehen barri egote zona troka kantateko, ba, siketzen, eta hemen, botilla vintage. Botilla vintage. Hone botilla dauz hor, ondala 15 urte zarratu zela taberni, 17, batzuk edan duguz, hor edanak edan da dauz, ez da utxukitorik, Ez da utxukitorik, polasa. Botilla guztiko ustuta daude. Eta ez da buena ustute, petroleo. Kristo kolezioa da, hemen. Bai. Bueno, kaleko, arkada, social mitikoa. Punkisek. Caña, bikaña. Pabernos matau. Eskatalaiz bestie. Gorputze mugitzeko presauz, azukera pila hartu. Noski, nina olla. Gozari potentia. Gozari potentiakin, nina olla. Venga, eska eta behar dana. Aiba, bomber, ba. Bombertzue. Jo, bomberra haude historikoa, Nire lehenengo bomberra. Hore bada, eta koloren lehenengo bomberra jazte. Ipini ondo, zarrato. Bai. Joder, hau, zenbat urte gine erosi zen? Hau erosizten amak, gogoratzenaz, amak, zentik hori jugino bazen, amasei, amazazpi urte. Horreta sortzi degotez, ona, bomberra ona. Kalitate ona. Niri izazte zartzen, zuri bai. Bai, kalitate ona. Bueno, la musikia portxuet ipingu, eska jamaikarra. Eska jamaikarra, ojo. Old school. Old school. Vale? Relájate. Mira, relaja. Venga. Paz. La. Venga. Coche calera. Venga, te acuerdo, Orche. Torre Squad. Epa. Solte. Epa. Hola, Jamaica. Bai. Hola, Jamaica da Euskal Herria. Oide.